aurreko mendeko hainbat urtetan Santimamineko koba erreferentzialeku izan da gure lurraldean. Hamarkada askotan, Bizkaitarren ondozondoko belaunaldiak aitzulotik ibili eta bertako labar pinturak eta labar grabatuak ikusi ahal izan dituzte. Egun, 80 urtetan bizitak izan ondoren, nahitaezkoa da koba garbituta zaintzeko lan sakona egitea. Aitzuloa, benetako altxor geologiko, artistiko eta arkeologikoa baita. Zati fisiko bat eta zati virtual bat duen aurkezpen berritu baten bidez, multzoa ingurumena errespetatuz eta modu arduratsu batean ezagutzeko eta horretaz gozatzeko aukera izango duzu. Deigarria dela. Milaka urteko paisaia. Santimamineko Ortezubin dago kokatua, bai, Omako basoa, eraldatzen den basoa kokatzen den herri berberean. Herria magiaz, historiaz eta mitologiaz beterik dago, josirik dago. Milaka urteko paisaia zinguraturiko herria da. Koba itxita dago bizirik mantentzeko baina lasai, ez da ezer gertatzen. 3 dimentsioko bidaia bati esker koba bisitatu ahal izango duzu eta gainera, mendiz eta natura zinguraturiko paisaiaz disfrutatuko duzu. Zergatik ez zara Santimaminera hurbiltzen eta gure historiak eskutatzen dituen sekretu ez jabetzen, etor zaitez.